Osagaiak hauek izango dira: olioa, irina, azukrea, gatza, vainilla esentzia, arrautza bat, oloa, txokolate zati txiki eta irina. Iritsi da ordua Leiana Izagirrerekin oloari buruz hitz egiteko. Kaixo! Eta zer da oloa? Oloa nekazaritzatik datorren zereal mota bat da. Nondik dator? Oloa normalen leku epeletan egotea. Eta zergatik da sortzua? Asko kola dieta zendu nahi dutenak, ia egunero jatertelako oloa. Eskerrik asko Leiane. Orain errezetarekin hasiko gara. Lehenengo oloa, irina, gero txokolate zati txiki, Urte asko alda mazkizu hola sukalda beteiten. Normalen gutxian dut baina Berdina? Bai, oso da. olioa, eta gero vainilla esentzia, goioa. Eta gustatzea zaizu sukaldatzea. Bai, batzutan nintzen ez amatu. Guain dena nostu. Eta berriro dena nazareko. Guain lehenengo gatza beste pitzen. Gatza dutia. Guain dena nostu lehenengo. Bat. Ya está. Guain, bitartean zion loiaguneko zagoen batean masakin bola txiki. Txiki.
Grazie,